Laurogeita hamargarren pasartea. Alde batetik, Galestik jondakoan zeuden, erreginaren agindupean. Eta bestetik, Argentinako diktadorea defendatzen zeuden galestarrak. Argentinan galestar asko bizi baita, eta zonalde batzuetan galestarrez bakarrik hitz egiten da, Patagonia aldean. Elkarren kontra egin zuten borrokan. Lubakiaren bi aldeetan entzuten zen hizkuntza berra. Bada, ematen du gerra horretan sartuta gaudela oraindik. Eten egin zuten berridiren jarduna. Gurekin batera afaltzen egon zen gizon nagusi batek. Koirara hartu eta kristalizko edalontziaren kontra jo zuen isiltzeko eskatuz. Bere burua aurkeztu zuen. Gabon, Fred naiz, naturalista, eta gauza bat entzun dezazuen nahiko nuke. Hori esan eta zede bat jarri zuen musika ekipoan. Txorien kantak ziren, txio, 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 txoriak. Zenbat egazti mota daudela uste duzue? Galdetu zigun gero. Bat edo bi, esan zuen batak. Hiru lau, besteak. Ba ez, esan zuen Fredek. Hogei kantu mota daude. Hogei txori ezberdin batera kantatzen. Eta txoriena egin beri genuen errezitalarekin lotu zuen. Zuek entzun da, ematen zuen txoriak zinetela kantari. Nik behorgoi urtez entzun izan didut txoriak basoan. Ez nuen ulerzen haien kantua bainan banekien zer sentitzen zuten. Banekien noiz ziren hotz edo goxe, banekien noiz zeuden gaitzen batek diota edo maite minez. Nik neuk zuen hitzak banan ulertu ez ditudan arren, badakit zer esan nahi zenidaten.